Euskararekiko harremana maitasun harremana da, baina hasieran nekien ondo euskara zer den, eta hasi nintzen euskara ikasten, eta jakin minagatik. Abizenagatik esango nuke, ze euskara abizena dut, eta Argentinarra naiz, eta Argentinan jendeak galdetzen dizu egona, zu jaure gire bezala ezagutzen duzu hitzaren bat euskaraz, zer da euskara, bazaude montre da hori. Jakinagatik hasi nintzen, joan nintzen euskaltzaleakera, Buenos Aireseko euskaletxe batera. 2012an ja hasi nintzen klaseak ematen, euskaltzaleaken bertan. Eta gero, 2017an sartu nintzen euskara munduan programa, hori da, orain Etxepateko programa bat da, ze helburua da euskara irakasleak bai prestatzea, batez ere diasporan klaseak emateko. Gero etxean oso gutxi egiten nuen, beti esaldi batzuk, gauza batzuk bai, baina, eta euskal etxera ere txikitatik, nekotxeako euskal etxera. Baina, gero 2004an hasi ginen gazteen artean interkambio bat egiten, batez ere loturak bultzatzeko, mantentzeko, eta galtzen ari ziren Argentina, gure euskal etxeen eta euskal herrien artean, eta orduan hemengo gazteak urtero joaten ziren. Eta gero enuen pentsatu, baina euskaragatik inguruan zeuden gauza asko ezagutu nituen. Amona ikusi nuen azken aldian, azken egunean, lagun batekin, hemengo lagun batekin, Dani Horierekin, elkarrizketa bat egin genion, eta bere bizitza kontatu zigun euskaraz. Eta gauza horiek guztiak agian ezagutu nituen, baina beti erderaz. Eta momentu horretan konturatu naiz, bera euskaraz bizi zuela gauza. Berak euskaraz bizi zituela gauza horiek, eta hori nekin, momentu horretan konturatu naiz. Kasuan, ni hasi nintzen euskara ikasten kasualitateagatik edo gonbidatu ninduten euskal dantzak egitera euskal etxean, nerabetan, eta gero hortik, konturatu nintzen nire euskara klaseak zeudela euskal etxean, hasi nintzen jakiteko euskara zer den, ez dakit, oinarrizko gauza batzuk jakiteko, eta gero, agertu zen Eusko Jaurlaritzako programa batean sartzeko aukera, eta hortik aurrera, onaino aligatu gara. Gure euskal etxetan euskal irakasleak gara, ze hori da gure proiektuaren helburua. Baina, gero gure bizitzetan edo euskarak, nik pentsatzen dut euskarak ematen digula euskal kultura edo euskal herria beste modu batean ezagutzeko, ez? Eta orduan hori bestela Argentinara aleatzen den informazioa edo euskal herriari buruz eta bar, dena beti gazteleraz. Eta orduan da beste gauza bat, eta gainera, ez dakit, euskal herriko nortasuna edo da hizkuntza, eta orduan euskal herriak, euskararik gabe, ez dakit, ez da gauza bera. Baina hori zera Argentinan, zera nik esako nuke nik egunero erabiltzen dut euskara, erabiltzen dut, baina nire bizitza gazteleraz egiten dut. Eta hemen bizitza euskaraz egiten dut, egun osoan euskaraz hitz egiten dut, eta horrenako den banaiz, euskaraz egiten dut tabernan, edo denda batera, edo edozein lekutara. Eta edozeinekin. Orduan, hori benetan eguneroko euskaraz egiteko, aukera hori da dutzen duen. Zinbesteko. Eta hemengo jendea beti prest laguntzeko, orduan barrazerik ez laskaban bertan. Gure euskal etxetan sustatzen dira egunero, ez? Baina, gero hor euskara falta zaigu eta
Zagita dena borobiltzeko modu bat edo, eta orduan, ulertzen dugu kultura, ulertzen dugu herrialdea, eta gainera euskaraz egiten dugula. Niri proiektu hauek asko gustatzen zaizkit. Loturak, sareak egin behar ditugu, eta azken finean, gure artean elkarri ezagutzeko, hori elkarrekin lan egin behar dugu. Orduan, gustatzen zait idea, gustatzen zait gu parte hartzea, diasporakoak ere parte hartzea. Orduan, bai.